Kaixo ikusentzule eta ongi etorri herri zerri programara. Gaur kontan, Baztan eta Malerreka haranen artean kokatu dagoen Bertizarana haranera etorri gara. Bertizarana harana 3 herrik osatzen dute, Narbartek, Oieregik eta Legasak. Eta gaur kontan Legasara hurbildu gara. Bertako herria ezagutu eta historia handiko herria denez, bertako kaleetan ibiliko gara, herriaz gehiago informatzeko eta zuek ere bai herria hobeki ezagutzeko. Beraz, herriaren informazioa jakin nahi baduzu eta bertako kaleetan ibili nahi balin baduzue, aukera ezin hobea duzue. Beraz, zatozte gurekin. Eta Miren Urrizarekin gaude, Legasako gurasoa dena. Kaixo Miren, zer moduz? Epa, txaldeon, ongi tazu. Ongi. Konta iguzu, bertakoa zarazu Miren edo herrira etorria? Ez, ni bertan jaioa naiz bai, bertan bizitua betitik. Eta urte hauetan haunitz aldatu alda Legasa herria? Bueno, pues egiarran ez da, nire ustez ez da asko aldatu. Bueno, herri hoketan bizia ziklikoa da, eta orain berri zen gaude aur pila batekin herrian, pues gutxikitan bizitu ginen gauza bera bizitzen ari dire, orduan ikuste ez dela sobera aldatu herriko bizimodua. Orduan garaiak egon dira aurra handitzekoak eta gero justu ibilizareten garaiak ere egon dire urte hauetan zehar. Hoixe, bai, izan ziren orain dela 20 urte bat, gazte asko ginen, bino ez ziren aurra jaiotzen. Orduan, bai, izan dire urte batzuk nahiko eskolare iztekotan egon duzen, 3 aurrekin mantendu ziguten, eta gaur egun eskolan aur pila badaude. Orduan Legasak ez du eskola galdu, ezta? Ez, beti justo, urte batzuetan 3-4 ikaslekin mantendu zuten eskola ikusita jendia hemen gelditzen hasi zela, eta bueno, pentsatzen duten aurrak jaioko zirela eta mantendu ziguten, eta ez da suertez ez da itxi. Herri txiki hauetan batzuetan gertatzen da, ez? Herritar batzuk erabakitzen dutela herri handiagoko batera eramatea aurrak eskolarat. Eta herri hontan halako kasurik badago edo gehienak Legasan bertan ikasi dute? Ez, gehienak hemen bertan gelditu dire, gauza da, horretarako jangela zerbitzua beharrezkoa dela, da, guraso asko herritik kanpo lan egiten dute, eta orduan hasiera batean, etzen jangela zerbitzua hori eta baziren aur batzuk Doneztebera joaten hasi zirenak. Baina ikusi zen behar hori eta jangela paratu denez geroztik bertan gelditu dire aur guztiak. Orain jangela daukazuela, nola antolatzen zarete jangela hori martxan jartzeko? Herriko norbaitek eramaten du horren ardura? Gurasoak gara jangelako arduradunak, kartzen dugu bazkaria zonaldeko jatetxe batetik, eta gero txandatu egiten gara aur bakoitzari jan emateko. Zure kasuan gazte-gaztetatik argi zenuen Legasan bizineko zenula? Egiarran, bai, nik uste gehiengo hori gustatzen zaigu gure herrian bizitzea. Gero biziak eraman gaitu honat eta hemen bizi gara. Eta zure gazte kuadriatik gehientsuenak gutienez gelditu dire Legasan edo denetatik egon da? Bai, denetatik egon da, egia da gehienak hemen gelditu garela eta hemendik kanpo joan direnak hurbil bizi dire, orduan asko tortzen dire Legasara, eta asko egoten gara. Zentzu hortan herri bizia dela errango zenuke Legasa? Bai, oso bizia.
bai. Eta eskolatik kanpo badaude saiatzen zarete aurrendako, zein helduendako ekintzak edo antolatzen? Pues bai, egiten dugu gaztein besta bat, olentzero egun ere antolatzen dugu, inauteriak ere antolatzen ditugu, gero San Juan bestetako gaua ere antolatzen dugu, eta orain udan pelikulak ematen ari gara, zinea egiten ari gara plazan. Bai, zerbait egiten ari gara. Eskaintza orduan nahiko zabala da, ezta? Herri horren txikia izateko. Bai, egia da gehien bat aurrei bideratua, baina, bueno, pues gaur egun, ez, aur pila bat daude, orduan gurasoak kanpon bizi direnak ere bai, bueno, orain udan adibidez asko etortzen dire herrira, eta orduan aur pila bat bikoiztu egiten da, eta orduan pues, pixka bat zerbait egiteko, beraiei bideratua gehien bat. Zer da zure ustez Legasak falta duena edo zer botatzen duzu faltan herrian? Pues ez dut horrelako beharrik sumatzen, Legasak ez duen arren, ondoan dogon Donestebe, do Lizondo, do Iruña, edo Donosti dena dugu hurbil, orduan ez dut horrelako faltarik sumatzen. Mugitzeko ohitura handia daukazue beraz? Bai, ohitua gaude gidatzera, kotxea denok dugu, eta orduan, pues bai, ez dugu perezarik izaten. Autobus zerbitzuak badituzue Bertzerrietara mugitu ahal izateko edo kotxea beharrezko duzu etxe bakoitzean? Nik uste autobus zerbitzu Iruñera eta Donostira badela, baina nik egiarran ez dut ohiturarik erabiltzeko. Eta hurbileko herrietara ez dut uste badenik. Kotxez mugitzen gara. Edo bizikletaz Donestebera hemen badugu trenbidea eta hortik ere bizikletaz orain gehien bat uran asko ibiltzen gara. Ama eta gazte bezala, zer errango zenuke ematen dizula Legasak? Ematen digu askatasun handia. Gehien bat aurrak hemen kanpora ateratzen aldire bakarrik, inolako arazori gabe, denak ezagutzen gara elkar, eta horrek ere lasaitasuna ematen du. Eta koronavirusaren egoera hau pasaberri duzuen honetan, nola bizitzen ari zarete herriarekiko hurbiltasun gehiago edo gehiago baloratzen ari zarete herria? Bai, egiarran ikaragarri baloratzen dugu bai herria, eta baita ere bizigaren etxeak, ez? Gehien bat, hemen etxe asko daude, badugu edo jardin txiki bat, edo kanpora ateratzeko aukera. Eta egiarran asko baloratu dugu, ikusita Iruñan edo hiri handi hauetan jendean nola bizitu den ikusita. Etorkizun batean, Miren, zure burua Legasan bizitzen ikusten duzu? Nik uste, baietz, ez dut aldatzeko intentziorik, eta nik uste baietz, hemen akituko dugula. Plazer bat izan da zurekin mintzatzean, Miren, eta pixkat herria hobeki ezagutzea zure eskudik. Mila esker eta bertze bat arte. Zuri, Amaia, bertze bat arte. Agur. Joseba Indaber ere hemen dugu. Kaixo Joseba, zer moduz? Atxaldean ongi eta zu. Ongi. Konta iguzu zu ere bertakoa zara, Legasarra edo ona etorria? Ez, Legasarra, Legasa sortzez. Eta konta iguzu pixkat ez dakienaren dako, non dago kokatua Legasa? Legasa dago kokatua Bertizarana baiaran, dagoela Baztan eta Malarreka tartean, eta dire hiru herri, hori ere egin Narbarte eta Legasa. Udala propioa daukazue edo konpartitu egiten duzue Bertzerriekin? Berez, udala daukagu baile guztiak udala bat, kokatua dagoena Donesteben erramanun Narbarten, eta gero dauzkagu kontzejuetan banatua, nun eta kontzeju bakoitzak dituen komunalen gestioa, eta urak egiten ditu kontzejuetikan, eta gero udale etxeak egiten ditu bertze guztia. Haundia alda Bertizarana baiara bera lurrak eta mendiak kontutan hartuta? Badu bere puxka, konparatuz Baztanekin ez, baina puxketa bat badauka, bai. Eta ezaguna den Bertiz Natura Parkea ere zuek hartzen duzue? Ez, hor berez horren kudeaketa Nafarroko gobernutik egiten da. Orduan lurrak Nafarroko gobernuarenak dira? Esku daude, bai. Eta konta iguzu, Legasak zenbat biztanle ditu gutxi gora bera? Legasak izango ditu 200 eta ez dakit zehaz mehatz, baina 40, 50 bat, hori inguru horretan. Eta urte hauetan biztanle kopuruak gora edo bera egin du?
Ba, ez dakit zer erran. Ba, nik uste más o menos mantentzen den, bai errango nizuke, etxeen arabera, nik uste kasi 90% ezpada gehienak beteta daudela. Jendea bizi dela etxe gehienetan. Legasak etxeak ditu, baina pisu batzuk ere baditu, ezta? Bai. Hor, garaibaren batean, inbertsio moduko bat egin zen herrira jende gehiago ekartzeko? Bai, ez dakit herrira jende gehiago ekartzeko izango ote zen, baina egia da azkenean pisu horiek gehienak herriko gazteek bete dituztela. Eta Bertzerrietatik ohitura dago Legasara etortzeko, edo normalean bertan jaioak eta haien bikoteak dira bertan gelditzen direnak? Ba, izan du dira kanpotik etorri direnak, bikote batzuk, eta ez dire gutxi izango, ez dira 10 iritsiko, baina badire batzuk, baina normalean herriko jendea da hemen geratzen dena. Naiz eta zati handi baten ere asko joaten diran. Eta ze zerbitzu eskaintzen ditu Legasa herriak? Badaukagu katxalin aterpea, gero denda txiki bat estanku egiten duen ere bai, arotxa jatetxea, por cierto oso ongi jaten den jatetxea, eta gero elkartea daukagu. Eta ohitura handia aldago bai tabernan, bai elkartean herrikoak elkartu eta otorduak egitekoa? Bai, orai uda garaian gehiago. Neguan, nabari da, uda garaian etortzen dira hemengo seme alaba direnak, etortzen dira oporretan, eta bai giro ederra esaten da, bai ugaldean bainatzen garen toki horretan, eta baita katxalin aterpeko terrazan, horretzen ditugu sola salditxo batzuk ederra, bai. Orduan, udan nabari da, ez? Jende gehiago datorrela herrigira eta giroa ere hobetu edo alaitu egingo da. Bai, asko, nabari da asko, bai. Eta herrian bertan badaude ekintza edo egun berezi batzuk aurten koronavirusagatik ospatu ahal ezingo dituzuenak, baina ospatu izan dituzuenak, ez da? Bai, aurten azkena ospatu zena izan duziren inauterik, pentsatzuz beste herri guztietan bezala, eta geroztik ezertxo ere. Baina normalean uda partean herriko bestak data hauen bueltan edukitzen dituzue, eta hortaz aparte ere erraldoiekin edo badukazu ospakizun bereziren bat, ezta? Izan dugu, bestak dira justu bihar bezpera izango litzake, eta erraldoiekin izan ditugu, ni bastango gaiteroen parte naiz, eta erraldoi pare bat sortu genitun, eta geroztik pixkat sirikatuz, hemen herrian ere lortu nuen konparsero batzuk edo, erraldoi horiek dantzatuko zituztenak, eta egin zandu ditugu, urte batzutan konparsa erraldoi topaketa txiki batzuk egin zandu ditugu, baina urtengoan ez dugu zertxo eginen. Bueltatxo bat emango dugu agian gaiteroak eta hala, baina bertan bera geratuko da. Gaita Joseba, herrian bertan ezagutu zenuen, herriko baten batek erakutsi zitzun edo beste lekuren baten ikasi zenuen? Ez, hori izan duzen bere egunean bastango jendearekin hasi nintzen Joala Jo kultur elkartean, eta hortik hasi ginen, egiten genuen kurso bat ikastaro bat gaita ikasteko, eta hogei urte dira historia honetaz, eta geroztik 1000 buelta eman ditugu, baina ez, egiarran kanpoan, bastan inguruan hasi nintzen gaitarekin. Eta gaur egun herrian badaude zutaz aparte gaita hartu eta herri biltzen direnak? Momentuz ez, ilusio eta esperantza bai daukat. Orain gazte kuadrilla badagola eta aurrak ere badaudela, agian momentu izan daiteke ez dela? Bai, aber animatzen diren. Eta herriko bestetan baldago ohitura berezirik edo egiten duzuenik urtero? Bai, izan du da, gu saurtxoa ginela ezagutu genuen tanborrada edo, bezpera egunean egiten zutenak, eta ez ziren gu minozarrako ziren jendea tanborra jotzen, eta berez koreografiatxo bat dago hor egiten zena, eta berrezko atu genuen dela urte batzuk, eta bere urte batzuk egiten dugula. Berez, badago ere bai aurora edo egiten zena, ez da herri bakarra, baina aurora ere bai kantatzen da, eta bestela, ez da, normalea, betikoa. Orduan, modu batean edo bertzean lortzen duzu herrian girotsua egotea, eta aterpeak ere ekarriko du jendea herrira, ez da? Bai, aurten COVID-a dela eta ez, baina izaten dira udalekuak, ekartzen dituzte eskolak, eta saltsa pixkat izaten da. Hori herrian eskertzen duzue edo batzuetan gehiagitxo ere izaten da? Izango da denetarik. Nik eskertzen dut, baina izango da ere pentsatzen dut agian gehiegi dutzen zaiona edo. Baina nik uste orokorrean gustoko dugun denek ere, saltsa hori. Joseba, zer da herrian gehien faltan botatzen duzuna? Herrian gehien faltan botatzen dutena. Ez dakit, barrantzu duan bezala, hemengoa izanik, ezagututa zer dagoen, faltan,
ez dut faltan ezer botatzen. Ni oso gustora bizi naiz hemen. Orduan, herriak ase betetzen zaituela erran dezakegu. Bai, kontutan hartuta ez gara eguneko unean hemen egoten beti, bai. Plazer bat izan da herriaren bertze ikuspuntu bat zuregandik jasotzea, mila esker Joseba. Berdin, zuei. Eta bertze bat arte. Eskerrik asko, aio. Eta Jesus Etxartekin gaude, bertako herritarra dugun ere bai, Legasakoa, zer moduz Jesus? Ongi. Bueno, konta iguzuzu ere bertan jaioa edo ona bizitzera etorria? Bertan jaioa eta gaina ez ospitali gainera, bertako etxe batin jaioa eta hemen bizi naizena. Aspaldi xamar, baina hemen nagoa. Orduan bizitza osoa daramazu Legasan bizitzen? Osoa, Legasan, bai. Zorionez niretzat ez naiz herritik ate. Herria nola definituko zenuke, zer da Legasak eman dizuna urte luze hauetan bertan gelditzeko? Herria niretzat da bizia. Bizia, jendien gertatzen diren gauze da bizia eta mate duzun ingurua eta gustora egoten zaren ingurua. Hoi da herria. Eta gaurko hontan, Jesus, zu izango zara herriko bisitak gidatua egiten diguna, ezta? Hala nahi duzetan presnago, bai. Eskertzen dizugu zure borondatea eta konta iguzu non hasiko dugu bisita gidatu hau? Bai, bira, badire hiru etxe edo hiru armarri nahiko berexik herri honetan, eta horiekeri buruz laburpen batzuk ingo dizkizuet, nondik datortzen edo ze uste dugun direna eta non dauden. Ederki eta lehenengoa non kokatzen dugu? Bai, bira, lehenengoa izango litzake hemen bertan dugun elizan, Ugartzen bazarte, atean gainen badago armarri txiki bat. Bai. Eta armarri txiki hori da Florentziako medizitarren armarria. Nahiko kuriosua berez, personaje horiken armarria hemen egotia. Ez dakigu inundi nora dagon. Datua hurbilena da medizitar bat, Katalina, Frantziko erregina izan zen. Frantziko erregina horrek alaba bat izan zuen, Nafarreko errege batekin ezkondu zen. Errestu badire, hemen egonakuk, arri hori berexik zertaz dagoen hemen, ez dakigu. Beraien armarria dela, fijo. Orduan, pertsona ospetsuena armarria daukazue herrian. Bai. Eta berez, eliza honek gutxi gora bera zenbat urte ditu? Bueno, datu nahiko zarra dire. Baina ez dakize mendekuen, 15. mendean, 16. mendean berritua. Oraitun itxura da nahiko berritua, dorrea, dela 200 bat urte emana, lehenko eliza zarrako datua dira aiza zarragu, aiza entzina dugu. Aiz ezberdina, hortxe batekin, diaskustekorik oraikukin. Nik uste, atea bakarrik omen da originala lehenko elizakoa. Eta armarriak ere ateak bezain bertze urte dituela suposatzen duzue? Hoi pentsatzen da, ati horrekin batera, edo arginak, edo norbaiten oparia zelako arri hori lortuzun eta jarrizun hor. Eta orai arte horra ondu da, inor guartu gabe zertzen, eta berriki hasi gara pixko begiratzen, eta konturatu gara ze armarria dugun hor. Eta hori xe. Armarrian zer ikusi dezakegu? Armarria da berez, lauki bat, 2 ezpata gurutzatu, eta barrenin 6 borobil. Hoi da, begiratzen baduzu edozein eskudua medizitarrenak dago eskin guzitan, bere sepulturatan, Florentzian, edozein lekutan dago armarri hori. Zer erran nahi duen zehazki ez daki, nik ere ez dut sakondu asuntu hori. Orduan, zalantzan utziko dugu, hemen bizitu zen, Eliza berak ordaindu zuen, Ni pentsatzen dut ez ez. Nonbaitetik harria hori dago lakarria, bertako beste etxe hori batena, palazio batena. Arrituko nizen olako berritiki baten erregin batzuk pasatu izanak ere, ez dakit. Baina hori fantasiarako utziko dugu, ez da? Kontzen aldugu historia hori nahi zen, sosten aldugu historia bat. Ez da txarra. Principioz ez da datorik, dena da suposaketak. Bueno, armarri honekin hasi ondotik, bertze armarri bat ezagutzera joango gara, beraz, goazen herrian barrena? Ikusiko txugo beste Bizpairu eta solastuko dira beraietaz, bai? Ederki. Ederki ba.
Jesus, eta orain nora ekarri gaituzu? Ba, bera, Kortalea etxean aurrean gaude. Guartzen bazate, Bertizarana osoan, armarriak bereziki lamia bat, bere aspilukin, bere horraxikin daude, baina etxe honetan ez. Etxe honetan kusko dugu loreontzi bat, eta batuna zazpi dozortzi lirio edo lore gutxienez. Behian ere gainera badu inskripzio txiki bat irakurtzen dena abizena. Eta abizena hor agertzen dena da reparaz. Historian pixko sakonduz agertzen da hemendik, etxeuntik sortu zirela erreparaztar guzik. Osa, lehenbizko erreparaz izan zela etxeuntan sortua, eta hemendik abitu zirela bi adar, bat oieregira, eta bestia Donestebera, Oteizako palazioa, edo inguru hortara. Eta gero horti joan dire zabaltzen, ez? Orain, mundu guzian edo inguru guzian dago izaguna reparatzea oieregi, baina reparatzean sortzea da etxeuntan, Legasako Kortaletxean. Horixe da, datu nahiko kuriosua ere bai. Eta gaur egun armarri hau bertze etxe horietan ere badago edo galdu egin zuten Hau armarri dago, hori? erreparatza abizenan duten etxe guzitan. Aha. Erreparatzeak bere dokumentazioan, gaur egun ez da erabiltzen armarri bat, baina dokumentazioan zarratan, etxe zartan agertzen da beti armarri hau. Historian sartzen bazera, orain dela 200-300 urte begitzera reparatzean historia, beti agertzen da armarria, eta armarria da hau. Etxe honek ere badu bertze berezitasun bat ez dela? Bai, niri benpien nahiko berezi egiten zait, etxe hau berzea baino aurreratu esigo egotia, eta bai eskuineko aldean, bai ezkerreko aldean, baitu leio nahiko bereziak. Itxura ematen duenez, bai hortik Donestebe aldeko sarrera bigilatzeko edo ikusteko, eta berzaleti berriz, erdiko karrika zuzenean ikusteko modu. Nolabait, hor bazen norbait, nahiko poderotsua hori egiteko, bezala ze sentidua du. Bai da hortik kontrolatzen zutela, edo abetsak ziren eta kapritxua zen, izan daitekela ere. Orduan, ez dago zehatz-mehatz daturik zertarako, baina badakigu etxe honen gibelean historia baino gehiago honen direla, ez da? Pentsatu, erreparaztara nahiko famatuak eta indartsu izan durela betitik, eta hemenguak balima ziren, garaiuntan hemen izango zen podere bat. Hori da, dokumentazionik ez dugu aurkitu, bakarrik datua bai, hemengu izan zela lehenbizko erreparatzea, abizena zaukan personak. Eta hori da nahiko kurioso ere. Ederki Jesus, eta orain bertzetxeko batera joanen gara? Horai bertan dagoen bertzetxe bat, Etxeberria etxea, ikusiko dugu pixkot, eta horren historiotxo bat ere kontatuko dizuet. Guazen ba. Bai. Jesus, eta ze etxetara hurbildu gara orain? Ba, bera, Etxeberria etxean gaude, Legasako Etxeberria. Honek ere edukiko du bere historia Honek badu historia xarmanta, bastanen diozen bezala, xarmanta. Konta iguzu ba. Bai, badago dokumentazioa izarra, biltzen duena, ja itxi honek rekonozitua zaukala, 19. mendean, hidalgia do noblezia, ja garaietako zaukan. Eta paperoik entartin agertzen da, mengo abizena, etxearen izena Etxeberria, dela Etxeberria abizenaren sortzalea. Gaur egun Euskal Herrin eta mundun dauden Etxeberria guzik eta variante guzin hasiera ere diote hemengoa dela, etxe hontakoa. Hori badago dokumentazioa nahiko zarra agertzen dela, Etxeberria abizenaren origena. Eta dago etxe hontik. Eta dokumentazioan unistan agertzen da origen del apellido en una casa del mismo nombre de un pueblito del norte de Navarra. Agertzen da holako datua. Orduan, hori segurazki hala da. Eta orai Etxeberriak mendik agertzen da zenbait adarrak Gipuzkoara, Bizkaiara, Hego Amerikatara zabaldu zirela. Herri bakotxan hizkuntzan arabera variazionik edo aldaketak izan dituzte abizenak, baina Etxeberria oinarri duten guzti dire, pentsatzen da hemendik heldu direla. Orduan familia koxkorra izango zen, ez? Halako zabalkundia edukitzeko. Gero gaina badire personaje nahiko famatuak, 14. mendean, 15. mendean, hemendik sortutako
personaje batzuk Madrilera joan bizitzera, eta Madrileko kortean nahiko famatuk eta poderesuak izanak. Badago Legasatar Bartolomé, Legasatar Tristan, badire olako persona batzuk nahiko poderesuak izan zirenak, Madrilen. Eta ondotik herrira bueltatu direlaren seinaleren bat edo badago? Ez dago. Eta segurazki gaur egun, eta geroztik hemen bizi izan diren familiak ez dute igual jauzkustekorik izan haiekin, baina etxeak bai. Etxeak berez bai. Personak aldatzen gara, mugitzen gara, eta ez dute igual gaurkuk jauzkustekorik izan. Baina, etxeak badu bere xarma, ez? Eta gaina hain aspaldi, noblezia edo hidalgia rekonozitu izana, ez da alde komunistan izaten. Etxe honek ere bazuen bere armarri propioa ez dela? Bai, dokumentazioen benpien agertzen da etxe honen armarria, zela bizatitan banatua, ezkerreko aldin gaztelu bat, eta eskuineko aldin bi arbol eta bi zuhaitz, eta eken onduan zakur batzuk lotuak, ez? Da nahiko tipikoa gaztelan, eta garaietan nahiko tipikoa da gaztelua, arbolak, zakurrak, basurdik, nahiko tipikoa. Paperatan agertzen da hori. Berez izan dudun duztun izan armario hori etxe honek ez dakigu, hori ez dakigu. Baina dokumentazioen bai agertzen da armario originala Etxeberria etxeko, Legasako etxekoa, eta zen hori. Eta gaur egun etxe horrek duen armarria izango litzateke Bertizarana baiara osoa biltzen duen armarria. Bere armarria da Bertizaranako lamia, bere espilukin, bere horraxikin, Bertizarana osoan dagoen armarria, ez? Orduan, Bertizaranan lamiak bizi izan du ziren garai batean? Lamiak ez dakit, baina harrian bai, benetakoak ez dakit. Eta horrek nundi datorren lamiaren armarria, badator 1382 urtean, Bertizko nausia, Pedro Miguel izena, baina Bertizko Mitxeto izautua, horrek zen Nafarroko errege Carlos Hirugarrenaren eskuderoa, laguntzalea, asesorea. Errege hori deitua zagon Europako zenbait gerratan parte hartzera, eta etzun joan nahi. Eta bihalizun Bertizko Mitxeto negoziatzera edo ja nola soluzionatzen zituzten bere arazoak gerrari gabe. Eta lortuzun. Lortuzun bakea nolabait, Inglaterra, Frantzia, Nafarroko erreinukin lortuzun bakea. Orduan Nafarroko errege hori eskertzeko konzeditu zion bere armarri bezala lamia. Eta lamiak berez erran nahi du lasaitasuna, goxotasuna, persuasioa, konbentzitzeko ahalmena badula, eta orduan eskaini zion hori bere armarrian jazteko. Eta geroztik, hori da eskaintza hori intzion 1921 eta geroztik dago Bertizarana guzian armarri hori. Horrekin batera, Bertizarana guziri konzeditu zion ere noblezia edo herri hidalgia, ez? Geroxigo urte batzun burun bastanek lortu zuen bezala, hidalgia edo noblezia, Bertizarana zagoan egun urte batzun lehenago hori dela media. Orduan garai horietan Bertizaranan diru haunitz eta aberastasun deixente mugituko zen, ezta? Bertizaranan pobrezia haunitz izango zen eta abetsa bat edo bertze. Bertze eskintan bezala. Eta horiekin historia dire, agertzen direnak, eta Sabaski Mixerin bizi zirenak ez. Baina hori hala izango zen, seguro. Irabazle normalean idazten dutelako ez dela historia. Horai diren bezala batzuk aitz, abetsak eta gehienak ez, orduan izango zen berdin, beste mail batin. Eta historiak ze biltzen du, idazlearek nahi dunarena, ez? Realidadia ez du historia beti biltzen. Bueno, Jesus, ikusi dugu lanian nahitu zarela herriko historio eta lehendak biltzeko eta segitzeko intentzioarekin? Bai, neguko tarte ilun horietan ez dakizu zer egin, eta bueno, jartzen zara gaur egun dazkagun medioekin, badagoen informazionea nahi duzun guzia, sartzen bat zera, depuratzen baduzu eta azken baten bilatzen aldat zerbait. Igual ez da izanen gehiagi kontrastatua ala den duesten, baina bueno, errestu badire. Plazer bat izan da zurekin denboran atzera egin eta armarri biltzea. Mila esker, Jesus. Merki, eskerrik asko zuria ere. Eta berriz ere informazio gehiago bilduz gero deitu eta etorriko gara. Okasiok izango dire. Ederki, bertze bat arte. Bale, eskerrik asko, zuri. Adio.
Eta Dani Martirenarekin gaude, kaixo Dani, zer moduz? Ongi, zuek ere bai, nola? Ongi, ongi. Vale. Legasan topatu dugu elkar, baina bertan bizi zara edo bertan jaioan nola kokatzen duzu zure burua? Ni Legasarra naiz, Legasan sortua naiz, orain ez naiz Legasan bizi, bertze herri txiki batean bizi naiz, Erason, hor Imotzko baiaran, eta hemen aurkitu nauzue, 2 aste oporrak ditut, eta 2 aste hauetan, hementxe nago Legasan, eta gero gainerakoan ere, aste burutan ere nahikoa maiz etortzen naiz. Bueno, Legasarra naiz eta orain ez Legasan bizi, egunerokoan bintzatez. Orduan harreman esto duzu zure jaioterriarekin? Bai, noski, bai, azken buruan bat bada nun sortzen den orkua. Hor erraten ez, norberaren aberria dela urtzaroa, eta ziurrenera bat betirako izanen da Legasakua, nahiz eta bizitzak batetik bertzera eramanez. Herria oso aldatu ikusi duzu azken urtetan edo nahiko mantendu da zure urtzarotik? Nik uste Legasa azken urteotan izugarri bizkortu den herria dela, ez? Izan zituen agian orain dela 15 bat urte, aur gutxi gorekin, ez dut erranen hila zegoenik, baina agian etorkizuna, hein batean ere kolokan izan zuela, ez? Oker ez banaiz eskola berare ixtear izan ziren, baina orain dela 15 bat urte edo derrepentean hor 20 urteren bueltan eta 40 urteren bueltan ziren emakumeak erditzen hasi ziren, eta orain ikaragarria da zenbat aur dagoen eta ze bizia dagoen herria, ez? Iluntze batean agertzen zera Legasara, eta korrikaratu nat ikusiko dituzu dozenaka aur. Eta horrek erran nahi du etorkizun handia duen herria dela Legasa, ez? Eta zentzu hortan, ez da hainbertza aldatu, gure txikia ginenean, nire belaunaldikoak, nire urte berekoak zazpi ginen, orduan ere aurrak mordoska ziren herrian, baina izan ziren hor urte batzuk edo pixkatan apaldu zela guztia. Beherakada moduko bat egon zen, ez da? Hoi da. Baina orain berriz ere sasoiko dago, ez? Eta hori poztekoa da. Herri txikitan handitzetan gazteak ez gelditzearen arrazoia oso lotua dago alokairuari, etxeak ez saltzeari. Zuen kasuan, zuen generazioan herritik kanpora joan zinetenak, arrazoietako bat hori izan zen edo beste arrazoiengatik egin zenuten herritik alde? Batek daki, ez? Nik uste herri bat, adibidez ez, haurtzarorako izugarri tokia proposa dela, ez? Gero igual, gaztea zarenean, bagian behar duzu, nahi duzu, ez? Hiria zerbait ezagutu, eta orduan, normalean hemendik Iruñera edo Donostiara egiten duzu, ez? Batera edo bertzera egiteko, garai hartan, Belateko tunelak ez zeudenean, bazen urruti, Iruña edo urruti zen Donostia, ez? Orduan, joaten zarenean Iruñera, bagian bertara joaten zara eta ja gelditzen zara. Orain aldiz, Belateko tunelak hor daudela, Iruña ez dago hain urruti. Donostia bera ez dago hain urruti, ez? Orduan, egin dezakezu, Iruñan lan, baina herrian bizitzen jarraitu, ez? Orduan ikuste gehiago agian duela horrekin zer ikusia, ez? Ez hainbertze igual alokairua, azkenean, ez? Hemen bizitzera begitzen baldin baduzu, ziurrenera, Iruñan dauden pisuekin alderatuta, hemen ziurrenera zertxobait agian merkeo ere bada, ez? Orduan gehiago da, hori ez mundua nola bat txikiagoa da orain, errepidei esker, eta horrexegatik, ez nun dituzun sustraiak, sustrai horiei eusteko, argudio edo modu gehiago dituzula orain, ez? Iraganean baino. Legasa herri txikia da, baino badauka ere bere historia eta bere txokoak. Zuri zerk egiten zaitu herrira bueltatzea? Niri txokoetan eta bereziki orain udan eta gaurko egunarekin hain gozagarria den ugaldia, ez? Erreka hau egiten zait gu txikitan hemen bainatzen ginen, guk ez ginen piztinerik behar, zertarako, ez? Horrelako ugalde ederra hemen herrira pegatu izanik, ez? Eta orain ere hortxe daude, eta hortxe gaude. Nik oporretan ere 2 aste aurretik ere eman ditut, eta ordu gehienak ugaldean eman ditut.
eta gaur ere batzuekin elkartu aurretik ere hortxe egon naiz ugaldean, ez? Eta polita da, ez? Ugaldeak zer nolako bizia ematen dion, hemen ikasten zu igeri egiten, hemen ikasten zu zubitik saltu egiten, hemen ikasten zu karramarru hartzen, eta bueno, ez? Eta hori guztia gainera naturak doainik ematen dizuenean, ez? Orduan hemengo aurrek udan ez dute ez tabletarik, ez telebistarik behar, ez? Hemen nahikoa divertimendu bat dute, ez? Eta nik txokoetan, aukeratzekotan bat, ugalde bazterra aukeratuko nuke. Alde hortatik ezberdintasuna nabaritzen duzu edo zure semeak kasu honetan ere ezberdin nabaritzen dituzu hona etortzen direnean? Bai, eta egiten zait gainera izugarri ederra. Ikusi ditu nire seme alabak, ez, nolabait bere alakoan elkartzen direla Legasako aurrekin, haiek noski erdian ere Legasarak dira, ez. Ikusten dut gainera Legasako aurrek zein ongi hartzen dituzten, eta errekan ikusten ditudanean, hemengo zoko guztiak ezagutzen, hemengo aurrekin batera, hemengo aurren euskara, haien euskarara ere bereganatzen, eta hori horrek nolabait arrotzen dago, ez? Eta polita da. Legasa herri euskalduna dela errango zenuke? Bai, betidanik nahiko euskalduna da, izan da. Gure garaian, nahiz eta denek euskaraz ikasi bai, agian, mingainan gehiago izaten genuen tartekari izaten genuen gaztelania, ez? Baina oraingo aurrek euskaraz egiten dute eta euskaraz bizi dira eta horrela. Orduan, nire aurrak etortzen direnean dona, haien kasuan gainera 10 erdalduna dute. Nirekin euskaraz egiten dute bai, baina amarekin erdaraz. Ama hizkuntzak duen pisuaren ondorioz edo, nahi baino gehiagotan erdaraz egiten dute, ez? Eta hemen horrela euskarazko mundu horretan izugarri modu naturalean murgilduta ikusteak, hori gauza handia da. Legasa herria ohitura herria dela errango zenuke? Badaude ohitura batzuk urtero errepikatzen direnak? Bai, eta azkenean gizarte horrek behar ditu bere ohiturak, ez? Nolabait gizarte horren parte sentitzeko, ez? Orduan, batzugu gure ohiturak, agian bertzetoki batzuetan, ospe gehiago, oihartzun gehiago duten ohiturak izanen dituzte, baina hemen gure ohiturak ditugu. Hortxe ditugu bestak, hortxe ditugu inauteak, azken urteotan gainera ohitura txiki berri gehiago ere sortu dira. Aurrek, hain bizi dagoen herria izanik, aurrek ere behar dituzte, ez, horrelako istorioak. Nik adibidez txikitan ez dut hemen zezen sustkorik ikusi, oraingo aurrek bai. Edo erraldoiak eta gure garaian buru handiak ditun bai, baina erraldoiak eta horrela ez. Oraingo aurrek ere erraldoiekin gozatzeko aukera badute. Gero gainerakoan, baina auteriak hor daude, Santageda hor dago, eta hamaika kontuak ere egiten dira, eta ohitura guzti horiek nolabait urtearen pasoa ere, horren berri ematen dute, ez? Noiz zauden udazkenean, noiz zauden neguan, noiz zauden udaberrian, eta bai. Inauteriek badute berezitasun bat eta herri bakoitzean, nahiz eta herriak hurbil egon oso ezberdin ospatzen dira. Nolakoak dira Legasako inauteriak? Hemen badago sari bat, bada bazkari bat, bada herri elkartzeko aitzaki bat, ez? Mozorro horien bueltan ziurrenera iraganean, izan entzen hemen ere zerbait. Itxuna edo zubitare hurbil daude, itxunen eta zubitan ikusten ditugun joaldunak ere Europako bertzetoki batzuetan ere ikusten ditugu. Dolantzeko mielo txinen gisakorik ere bada Hungrian, do Europako iparraldean, ez? Hemen ere egon entzen horrelako zerbait, baina batek daki zergatik, hori galdu zen. Baina orain badira, nolabait gaurko denboretara egokituagoak diren ospatzeko moduak. Eta hemen ere etxez etxe joateko ohitura duzue? Bai, gu behintzat hori txikitan egiten genuen. Orain erranen nuke txikiek ere egiten dutela hori, eta gero ja helduok bazkari baten bueltan elkartzen garela, ez? Baina bai etxez etxe eskean joaterena eta kanton ibiltzearena hori egiten da, aurrek egiten dute inauterietan, eta antzeko zerbait bere abestiarekin ere urte berriarekin batera, urtarrilaren batean ere egiten da. Hori etxez etxe, lehioetara, etxeko ateak eta deitu, eta urtatxa bota dezatela, ez. Ohitura batzuk mantendu dira beraz, eta herriko bestetan ere zopak
nahiko ezagunak izaten dira, ez? Lehenengo bezpera egun hortan ospatzen direnak etxean, frontoian, non egiten dituzu Legasan? Hemen batzuk etxeetan egiten dute, ostatuan ere ematen dituzte, orduan batzuk ostatuan egiten dute, elkarteetan, pixkatan, hori nork erabakitzen du, zer nahi duen, ez? Bino izugarri zopa edarrak prestatzen dira Legasako etxe guztietan. Eta badago egunen bat edo bereziki maite duzun, aipatu dituzun jai guzti horietatik? Niri, egun bat aukaratzekotan agian aukaratuko nuke bestetan orzikiro jatearen egun hori, ez? Bazkaltzeko herri guztiak bat egiten du, eta bazkaltzeko tenori hori beti da ederra, ez? Hortxe, argipean zaude, nolabait gero atxaldeko bazkaloste hori ere, divertigarria izaten da, eta ziurrenera egun hortan atxaldez behintzat izaten da plaza inoiz baino beteago, ez? Dantzan, pixkatan, ez? Zortzikoan, purrusoldarekin, ez? Gure abiliaziak erakusten ditugu, eta polita da, gainera Legasak horretarako ere plaza ederra du, eta hor jendeak abitzen da, eta zortziko borobil nahiko zabala egiteko moduan izaten gara, ez? Dani, ez zara Legasan bizi, baina maiz etortzen zara bertara eta etorkizun batean zure burua hemen bizitzeko aukerarik ikusten duzu? Batek daki. Azken bola honetan egia da, bueltak ematen dizkozula buruari, baina batek daki. Orain bizigaren herrian bizigera, eta niri norkeranen lidake ez, erason biziko nintzenik. Zen ni hemen dibuen nintzenean, Iruñera bizitzari ben nintzen. Ez hau baino herritikiago batera. Orduan ez naiz ausartuko, nun egonen nahi zen, baina nun nagoela ere, jakin badakit, ahalik eta maiztasun handienarekin jarraituko dudala Legasara hurbiltzen. Plazer bat izan da zurekin mintzatzea, Dani, mila esker zure esperientzia gurekin konpartitzeagatik eta bertze bat arte. Eskerak zuei. Aio. Eta agurtzeko ordua ere iritsi zaigu. Legasa herria hobeki ezagutzeko aukera ezin hobea izan dugu gaur, eta bertako herritarren eskutik ikusi ditugu bertako ohiturak, bertako bizitzeko moduak, eta nola ez etxeen atzean dagoen istorioa. Baina honena zuek hurbiltzea litzateke, eta zuek bera herria ezagutu eta herriaz disfrutatzea. Beraz, badakizue, Bertizarana itxoiten ari zaizue, eta bizartean ongi bizi eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.